Mathématiques. Les nombres relatifs. En français. Euskara. Ok. On vient parler de relatifs, d'addition et de soustraction. Quand deux nombres sont de même signe. Premier couplet de la chanson. Trop facile d'additionner deux nombres de signe plus. Et quand les signes sont mélangés, on vous donne une petite astuce. Tu dessines un thermomètre et tu mets ton stylo sur le zéro. Pour le négatif va vers le bas, positif vers le haut. Deux nombres négatifs, tu vas deux fois vers le bas. Ton résultat est négatif, les nombres tu les additionneras. Petit exemple, -3, -3. Comment tu fais ça? Tu vas deux fois vers le bas. Ton résultat est négatif et tu finis en dessous de 0. Donc tu trouves -6, addicionez 10 da 0. Bi zenbaki erlatibo gehitzeko. Termometroa erabili, ondo egiteko. Zerotik goian bukatzen dugunean, positiboa. Zerotik behean bukatzen dugunean, negatiboa. Ikur berdin baditugu gehiketa egiten dugu. Ikur desberdin baditugu kenketa egiten dugu. Ez ahantzi zenbaki negatiboa kentzea. Zenbaki positiboa gehitzea. Orain ikur desberdineko bi zenbakirekin. Gora positiboekin, behera negatiboekin. Emaitzaren ikurra termometroaren arabera. Eta gero kenketa egin behar da. Adibide batekin hasten gara. -2 gehi 10. 2 behera 10 gora. Gure emaitza positiboa da. Orduan, 8 izango da. Beste adibide bat, -7 gehi 4. -7 beherantz egin, eta gero gehi 4 gehi 4. Minus geratzen gara. Zenbaki negatibo. 7 gehi 4 egiten. Erantzun hau egiteko. Bi zenbaki erlatibo gehitzeko. Termometroa erabili, ondo egiteko. Zerotik goian bukatzen dugunean, positiboa. Zerotik behean bukatzen dugunean, negatiboa. Ikur berdin baditugu gehiketa egiten dugu. Ikur desberdin baditugu kenketa egiten dugu. Ez ahantzi zenbaki negatiboa kentzea. Zenbaki positiboa gehitzea. Dans ce couplet, on vous explique quand il y a plusieurs signes à la suite. On peut toujours enlever un plus, 3 moins plus 8, c'est 3 moins 8. Au final, ça fait -5, tout calcul peut se simplifier. Mais quand il y a du moins-moins, on est bloqué, comment on fait? Soustraire un relatif revient à ajouter son opposé. Donc si tu soustrais un négatif et qu'il y a deux moins à côté, tu peux les transformer en plus, ton expression est simplifiée. Et après tu utilises le thermomètre pour t'aider. On vous présente un exemple, -10, -3. Remplacer moins par un plus, ça fait -10 plus 3. Pour trouver le résultat, on reprend le thermomètre. On descend de 10, on monte de 3, ça fait -7. Bi zenbaki erlatibo gehitzeko. Termometroa erabili, ondo egiteko. Zerotik goian bukatzen dugunean, positiboa. Zerotik behean bukatzen dugunean, negatiboa. Ikur berdin baditugu gehiketa egiten dugu. Ikur desberdin baditugu kenketa egiten dugu. Ez ahantzi zenbaki negatiboa kentzea. Zenbaki positiboa gehitzea. Irandatz, gora!